Espezialistak, bilburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara herriz herri ibiliko gara.
Pilihannya damai saudara.
Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak. Zirriken aldaketetan eskaintza. Bigarren eskuko autoen salmentan aukera zabala. Indauto tailerra, ordoki poligonoan. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.